Kaixo. Pasa. Una egitera, zingo txutela. Eskerrik asko. Kaixo, egite. Zerak. Ondo, eta zuek Ondo. posten naiz. Aitite, kontatu alde guzu nola zizinen arrablarintzan, mesedez? Bai, mesedez, egite. Bueno, dena zizen udako egun batean, nire kuadrillako lagun batek eta ni konturatu ginen futbola ez zitzaigula gustatzen. Adibidez, lagun batzuk futbolean ari ziren, eta jolasteko esan ziguten, baina guk ez esan genuen, ez zigulako gustatzen bat ere ez. Arratsalde horretan etxera itzuli nintzen. Ama atea zabaldu zidan eta beti bezala besarkada bat eman nion. Gogoratzen dut sukaldatzen ari zela eta usain oso ona zegoela etxean. Jarraian, nire logelara joan nintzen eta gustuko nuen pijama bat jarri nuen. Siesta bota nuen, ordu batekoa gutxi gora bera. Eta ondoren egongelara joan nintzen telebista ikusteko. Heldu nintzenean, telebista piztuta zegoen eta trainerei buruzko dokumental bat zegoen. Orduan, hangeratu nintzen eta dokumentala ikusi nuen osoa. Dokumentala amaitu zen, eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Orduan, telebista matatu nuen eta sukaldera joan nintzen. Momentu hartan, ama merindatzen zegoen, eta nik kontatu nion kirol hori probatu nahi nuela. Dokumentala ikusi nuelako eta ideia ona iruditu zitzaidalako probatzea. Amak baietz esan zidan, baina nire lagunekin hitz egiteko komentatu zidan, bakarrik ez joateko. Jarraian, korriketan joan nintzen telefonora, eta haiekin geratu nintzen dena kontatzeko. Eguna heldu zen, eta nire lagunekin geratu nintzen. Ideia proposatu nien, eta denek ez esan zidaten nire lagun bat izan ezik. Orduan lagun horrekin hitz egin nuen eta arraularitza egiten hasi ginen. Horrela amaitu nuen Bermeon egiten. Baina zuk ez zinen arraularitza lekituko talde batean hasi gaitite? Bai, baina handik egun batzuetara. Itiotik arraularitza taldeak bilatzen hasi ginen. Herritik buelta batzuk eman genituen eta alzuntza arraun elkartean sartu ginen. Han urte batzuk egon ginen entrenetan. Aitik, eta nola amaitu zenuen Bermeko arrelaritza taldean? Egun batean entrenatzen nengoen lekeition, eta Bermeo kontratzailea etorri zen web banatzeko. Han eskaini zidaten Bermeora pasatzeko eta baietz esan nuen. Hasi nintzen hainbat karrera egiten, eta, hobeto izan da irabazten. Eta, horrela amaitu nuenan. Eta, badakizu ez ergaitik egin zen kirola arraunlaritza? Bai, piratak lasterketak egiten zituzten itsasontzietan jakitzeko nork irabazten zuen altxorra. Ez, horrela ez. Orduan, nola da? Duela urte asko bizitza zen orain ezalakoa. Gogoratzen dut nire aitak kontatzen zidala, bera gaztea zenean itsas gizon bat zela. Askotan joaten zen janari bila itsasora. Garai horretan oso zaila zelako janaria lortzea. Beraz, itsasoan barrena sartzen ziren eta mota askotako janaria hartzen zuten. Jakirik preziatuenak baleak ziren. Haietatik olioa eta janaria lortzen zelako. Orduan, altxor bat zen haiek egizatzea. Itsas gizonek gero eta maizago joaten ziren janari bila. Baleen bila, arrain sarten bila eta abar. Beraz, askotan helbura berdina zuten. Eta lehiaketa moduan sortu zen. Lehenago heltzen zena janari kantitate gehien eta preziatuena lortuko zutelako. Ondorioz, lehiaketa hori kirol bihurtu zen eta gaur egun garrantzi handia dauka. Eta hau izan da historia guztia. Berra, goiaz bazkaltzera.